Lehenik eta behin eskerrak eman, gonbidapenagatik eta zorionak egiten ari zeraten lanagatik, ez? Zaila izaten da batzuetan hemen ustez bat ematek esatu bizikidetza eta zer da hori, eta zer importantzia duen horrek ere ez dakigu, ez? Eta askotan, bueno, elkarrizketa, empatia bata bestearen oinetan edo zapatetan eta egotea, ikuspegi hortatik mundua ikustea edo bestea ulertzea ezinbestekoa izaten da, ez? Bueno, foru aldundian, klaro, gu lurralde guztiari begiratzen diogu, baina noski oso importante iruditzen zaigu pertsonan eztea. Azken finean, pertsona horrek gizarte herri baten, auzo baten, eskola baten, baina azkenean, Gipuzkoan bizi da, eta denon artean egiten dugun Gipuzkoa. Beraz, pertsona ezi batek balore demokratikoetan ezita dagoenean, demokrazian alako sakontasun batean edo balore demokratiko batzuk gaztetatik horretan ezita dagoenean, gatazkei aurre egiteko beste joera bat duz. Gatazka berez ez da gauza txarra. Gatazka egun erokotasunan daukago, ez? Gure familian, semolabekin, baitaren bizilagunekin, lagunekin, bueno, denekin gatazka txikiak eta hundiagoa daude, baina bideratzen jakitia jakin bat. Gure importantena da bideratzen jakitia. Eta, klaro, pertsona bat komunidade batean bizida, eta orduan hemen zareten guztiok esan dezuten bezala, denen parte hartzea ezinbestekoa da. Denon artean ez den dugun pertsona bat, ez? Noski lehenengo ardura etxean daukagu, ez diogu dena eskolari bideratuko, lehenengo ardura gura zuena da, gurea da, eta baina eskolak badu importantzia handi bat. Diputazioak egiten du hiru arlotan bizikidetza lan du, bakegintzaren arloan, eta hemen entzun dute bizikidetzako foroetan parte hartzen duen pertsonaren bat badagoela, baita ere anistasunaz, anitza da, Gipuzko anitza da, eta beraz elkar ezagutza eta respeturi ezinbestekoa da diferenteen artean, diferenteak ez duelako ezberdintasunik sortu behar, diferenteak eta hori balioa da, balio bezala ikusi behar dugulako, eta baita ere kulturan eta balio demokratikoetan sakontzea, oso importantea, zerritar demokratikoak eta oso kontzientziatua balima gaude eta fuertea balima gaude horretan eta elkarrizketaren bidez bideratzen jakitzen balima dugu, ez ditugu errepikatuko, iraganean errepikatu genituen kontukta horiek, eta baita ere gure arteko erlazio asko ze hobeago izan. Nire bestetik, eskerrak eman, hemen entzundakoak oso interesgarriak izan dira, eta benetan zorionak egiten dezuten lanagatik, azken finean, denon artean egiten ari geralako lan bat, eta zuen herrian nabarituko dezute, baina leber Tolosa Gipuzkoaren parte bada, eta tokatzen zaizuena, eskerrik asko guztiei. Oso ondo,